Nola lortu giro ona partekatutako pisuan. Ze aukera daukat, ezin badut neu bakarrik pisu bateko alokairua ordaindu. Pisu alokatua partekatuta gastuak ere partekatuko dituzu. Etxea arrazoizko prezioan lortu. Eta norekin partekatuko dut pisua? Pisua partekatzea beste pertsona batekin edo batzuekin elkar bizitzen ikasteko esperientzia da. Lagunak badira, ezagutzaren abantaila duzu, baina kontuz, bizikidetza gogorra da. Ez ezagunak badira, loterian bezala, jende jatorra tokatu dakizuke edo ez. Pisuaren jabeak badira, kontutan izan zure pisukidea pisuko jabea ere badela. Zer hartu behar dut kontuan orain arte nire familiarekin baino bizi izan ez banaiz? Kontutan izan behar duzu pertsona bakoitzak bere izaera duela eta zaila izango dela elkarrekin bizizareten bitartean desadostasunik ez izatea. Baina desadostasunak ekidin daitezke? Egokiena bizikidetzarako arau batzuk jartzea da. Modu horretan, eztabaidak ekidituko dituzue eta une oro jakingo duzue zeri lotu. Ze arazo sortu daitezke? Diruarekin zerrikusia duten arazoak burua uste handiak eman ditzakete. Garbiketa kontuetan egokiena zereginen zerrenda osatzea eta lanak banatzea da. Erosketa eta sukaldekoak adosten badituzue primeran, bestela nork berea egin dezala. Festak antolatzeko pisukide guztiak onartu behar dute eta baldintzak jarri. Eta egunen batean pisu partekatua utzi nahi badut? Beste hiri batera edo bizilagun berriekin joan behar edo nahi duzunean, etxe saldatzeko askatasun osoa duzu. Beraz? Pisua partekatzea merkeagoa da, baina beste batzuekin bizitzen ikasi beharko duzu. Desadostasunak puztu ez daitezen, komenigarria da bizikidetzarako arauak esartzea. Arazo ohikoenak garbiketarekin, diruarekin, janariarekin eta festa bizitekin lotuak dira. Eta pisukideekin gustura ez bazaude, beti duzu atea zabalik pisu berri